Juan Maria Aburto, lehendakaritzako diputatua, karrera egin die udako oporretako bilabeteak Bizkaian igarotzen ari diren Saharako 18 umeei. Harreran, eskuz egindako Saharako Errepublika Arabiar Demokratikoko bandera eman diote umeek lehendakaritzako diputatuari. Ostera, Juan Maria Aburtok foru erakundaren laguntza, elkartasuna eta maitasuna helarazi dizkie simbolikoki opari txiki baten bidez. Ekitaldian, besteak beste, Pilar Ardanzak gizarte ekintzako foru diputatua eta Itziar Garamendi herrilan eta garraio saileko foru diputatuak izan dira. Saharako umeek oporrak bakean Vacaciones en Paz proiektuaren barruan dagoen begirada alaiak aterpetxea programan parte hartzen dute. Horrela, adingabeek, Algeriako Tindufen errefuxiatutako Sahararren kanpalekuetako baldintzak gogorrak atzean uzten dituzte udako hilabeteetan. Foru jauregian izan diren umeak, Ubideko Bizkaia, Olalde aterpetxean hartu dute ostatu. Ekainaren 29an heldu ziren eta abuztuaren 25 arte egongo dira gurekin.